Lehenengo milurtekoaren amaieran, kristautasuna Euskal Herrian errotu zenean, ermitak eta tenplu txikiak inguruko jendartearen otoizleku bilakatu ziren. Gurtzarako lehen tokiak izateak eragin zuen, jendeak debozio berezia izatea haiekiko, baita parrokiak eta tenplu handiagoak eraiki eta gero ere. Askok, basilika eta ermitetan bataiatzen zituzten umeak, han bataiatzeagatik, osasun hobea, bizitza luzeagoa eta oparotasun handiagoa izango zutelakoan. Euskal Herriko herrietako ondare historiko, artistiko, etnografiko eta sentimentalaren zati importantea dira ermitak. Eibarrek hainbat ermita eta eliza izan ditu historian zehar. Zoritxarrez horietako asko galdu egin dira. Orbeatarren elizatxoa, Errebaleko komentua, Isasiko eliza, San Rafael Maltzagakoa, Untzagako San Juan, San Esteban, Santa Ines, Elexalde, Urkiko San Lorenzo, Ibarkurutzeko ermita, eta agiri zahar oraindik arakatu gabeetan ager daitezkeen beste hainbat. Ermita eta eliza horiekin batera galdu da haiekin lotutako erlijio ondarea ere. Eta gerora, halakorik gerta ez dadin, baserri auzoetan oraindik zutik dauden ermiten inguruko testigantzak eta irudiak batu ditugu. Hauek dira ermitok. Aginagako San Miguel elizatea, San Roman, Akondiako San Pedro, Magdalena Gorostakoa, Santa Kurutz, San Martin, San Rafael Maltzagakoa, Azitain eta Salvatore, santutxuak ahaztu gabe. Eremus, latinan, ezerreztauan leku baten, hori da, erderaz jotzen dau iarmo, lugar jarmo, ezerreztuola, eta hortik handator, ermita eta ermitaino. Azken batian, eragin bat, horre galduta, horte iziaz, eta horre egote zana, eta ermitainoa bertan egote zana. Hemen ez dira egon, ermitain horik. Hemen beti zerorak ero alakuak, baina, hor araba aldian eta egon izan dira. Lehen da bizikuak hori razionalizatzeko, ero lurra da, elizak egin zuen, elizak. Bere parrokiaekin, bere ermitekin lehengo, gero parrokia, gero apespikutzak, gero hartzapespikutzak. Hori ala mantendua. Eta hori auskalo noiztikan. Ermitea batzuk, hemen datozela gure apespikutzakuak auskalo noiztikan. Lehen gotik ez. Zazpideun zeideun hor zauen. Ermitak ez dauken eskubiderik, eukitzeko enterro isua. Bataiatzeko halako gauza ez dauken. Aginagako, aztengo. Zoroen, hori esan ermita, hori izan elizatia. Segaitika antiiglesia. Antolatzeko lurraldea, antolatzeko modua Bizkaixen zan elizatiek. Antiiglesia, ez dakizet, antiiglesia, dana dia antiiglesia. Eta hori, zelan eta zegokixon, tokatzeako Bizkaia ante iglesia ginaga, naizta gero gehatu bestian, ez? Baina, da bakarra da ona. Lehen bakarra, goin ez dakite, ze titulo daukan, baina, ante iglesia da ginaga. Bestiak bai zirela ermita, San Pedro Akondia Lejarraga. Barandiaran ere aipatzi zeban hori. Badaudela bere ikerketan aztarna paganoak ere, eta batzuetan askotan esaten dugu, zelako zuhaitz ederra dago hemen, eta ermita onduen egoten dira zuhaitzak, eta batzuetan esan duen, alderantziz izango da, zuhaitz onduan ermita bat epini da, bez? Aginagako San Miguel auzoko parrokia da gaur egun. San Roman ermitaren parean dago, eta hierria du itsatsita. 1556ko kalahorrako gotzaitegiko idatzietan ageri da.
Eibarko bederatzi ermiten artean. Baina 1346an Eibarko San Andres hiribildua sortu zenerako bazen Aginagako San Miguel. 1574 parrokia zen. Jaiegunetan meza ospatzen da. 22 basarri ziren, aginan 22 basarri ziren, gentie bizizanak. Martxan. Bai. Gero baseo zen beste basarri batzuk agarre, Zubixa, Amutei, Torria, hor beste basarri batzuk basao zen, inor bizi ez zienak, baina 22 basarretan gentie bizitzan hemen. Paskuerdikoz otezan mesie, biharren paskutako paskuerdikoz arrexean kontrakue. Aginan Eibarko txistularizen bandi etortze zan, eta kamioen zaraiz ekartze zeben da ardaua duen. Izete zan arreja sotzia eta egotzen euskal zerak eta gero dantza premisu bai batzuetan. Bertako gentia, dantza premisuetan bertako gentia baina. Bai, San Miguel de Igurrengo domekan aginan festejuek egote ziren bai. Aginan bazan txilina, jote zan domeka goizien, jote zan goizmezia, egote zan, neguan sortziretan, da udan zazpiretan. Da, esan aurretik kanpai joten, erlojua bai jote zituen orduak, baina zazpiretan bazan, txin, sakrestiziatik tiretuta jote zan txilina eta barrura. Eta euerdiko mesia, amarretakua, mesan hausisa, jote zan, amarretan bazan mesia, behatzietan ordu bete aurrekua. Gentiak bazekizan, junbizana, Gero, amar gutxi hauetan, amarrekua. Amar kanpai jote ziren, amar gutxi hauetan. Eta gero mesia asterakuan, bueltago kanpaiak, jote ziren bueltago kanpaiak, eta prozesinu jote zan, Elixiai bueltia iteakon. Oregizar baserrian dago San Miguel Txiki deituriko santutxoa. Santu izango da. Hemen etxieun baina horretik. Aina San Miguel beti zen da bere familie, gerrate denboran be, ainan zala erizo eta bizenda San Miguelek zaintxu golata. Bueno, etxe jakon taniak esateakona, prozesinuek, urtien 3 aldiz, Elixatik etortze zan gentie eta prozesinu etxe zan. Ersarizu bersatzen azte zantuen eguenin atzaldin elizkizune zertze zanen goixinen mezi eta motu zanin atzaldin elizkizune otu zan. Urte batzutan ersarizu ersatzen zan. Da gero kamisio zan beste modu batera, bareseku zantu nene atzaldin elizkizun diferenti etxe zan, lehen nao. Da gero diferentio egin zanetik, kutzutako egin zan. Hor santutxua baua. Hor santutxutik bera, Markinago kaminu bidi izan hori. Arrate, Markina. Hori zan santutxua. Da, oinan beratxuatik kaminua dao, da hor santutxutik berako bidia desaparatzi dute dao. Eta zumandi bera, hor pasatzen zana lehenako handabidia. Eibertik, sasoi baten zierrotzara erute zituen enterratzera gentia. Bide horrek, egutzen zaban gainera, bide gintzan eiken bazan gentia, permisu eskatu zerai, alkatia, eusoko alkatiai, da errezinua, iluntzien, kuartilu ardaua, biherra intzebenak errezinua zertzeko. Sandroman ermita izen bereko baserriarena da, eta Sandromanen eta Santa Agedaren irudiak dauzka. Garai bateko Arrate, Akondia, Barinaga oinezko bidean dago kokatuta. 1556an agertzen da agirietan. Tradizioaren arabera, Aginagan eraikitako lehen tenplua da. Parrokia baino lehenagokoa. 1980 arte domekero ematen zen mezan.
kanposantua onzan hor kanpuan. Gero pareta gauzi, eta gero Elisa barruen kanposantua onzan itxuria, da korua intzeben, gero. Aginean kanposantua intzanean, aginean oin kanposantu dauen lekuen Elisia zeuen. Eta kanposantu intzeben Elisia baino aurretik. Eta gero Elisia ikena zeuen denporan, agineako abadia amen egon zan. Amen emote zaban Mesia eta amen egon zan bizitzeten. Amen egote zana zan, hause, Santa Eda egunien eta urrengo domekan, Erromeixia, hortxe Elizpian egote zan, Erromeixia. Santa Eda egunien, azte egune tokatzen mazan, azte egunien. Gero urrengo domekan, Erromeixia egote zan. San Roman 9 de agosto ero da, lauztoz, San Ramon nonato. Baina hau, San Roman da. San Ramon zana, San Roman. Agostuan ogota maikia dala usteot, horren jai eguna, baina sekula ez da celebrau. Ez San Ramon da ez San Roman. Kandela pai etorte ziren, lehen hau, oine kandelak ama zana esneta jute zanien, esniek erutera zerera, kalera, esnie partitzea, eta gero ibergainen den die, eta hane Aiba, eta izenia ikarri dut, hau ez da izenia ikarri dut, bi iru kandela igual ekartzen. Honek eipi, zutizekan, Elixen. Da, zututa egotezien kandelak, egotezien, zerien partuetako zera patroiaz, baina, ostien celebrazio sekulu, hemen zeben, letainia, etortzen aginatik letainia, hemen Mesia egotezan. Da, akondian egotezan, errozaizu errezatzen zen akondian. Elisia izurrotu zegoen, gero oine Mesia behoten da, akondian be, baina orduan ni akolotu binintzen denporan, errozaizu errezatzen zen da, akao. Eta hori indau, onako txamiso bat, dan kuadro bada pintxeute eta ara izete zen astelenien, asentzio horreko astelenien. Martitzen nien, ona, euesten nien, akondiara. Eta gero, osentzio pasautu urrengo domekan, aginatik arratera, letainia. Arraten be, letainia zertu, da Mesia, emotu zaban aginak abadiak, letainia zatorren nien kanpaia jotzan, kanpaia jotzan, hildakuan be bai, hildakuan bai, bat hiltzetan. Emakumi hiltzen bazan, bi jotezien lehenko, dan, gero soziuz, behatzi, gero beste bi, beste behatzi, iru behatziko jotezien. Gizonezku bazabarritz, bi barrik iru jotezien. Da gentiak ia bazekizien gizonezku ero emakumia hiltzan. Goizien bazan entierrua, goizien, egun zentizan, albaku esaten zatzen, albakuan jotezan hilkanpaia, entierru dao. Ordu epenik zan amarrak, ero entierruen ordu eta gentie bazekizan. Atzaldi emazan entierrua, bosteterrietan, zera, euerazan amabizitan jotezan kanpaia. Gentie bazekizan, ze horretu jamizaban, zera, entierrura. Erretzen zeuen kanpaia, gentia launtzea juteko. Bi santu hor daoz, santu handik alien makiliakin. Da, amendik alien age da, titixeak eskuen dituela, bandejan dituela. Korua, Elisia lehenengo txikixeue izan. Gero zati bat Elisia hazi, horri pintzen dau, historizi horri pintzen dau, kanposantua zertu, zanien, Elisia hazi intzen zati bat, eta koruen. Mila eta 600 nien ero, 700 nien ero. Bai, urberiketu ontzixe, hori begeukin dakua, porlaneskua. Baina hor, urberiketu ontzixe hon lekuen, arkua dauka atiek eta harri gorrixe dao. Dan harri gorrizko urberiketu ontzixe izan. Da gerratien apurtu izeben hori. Milizian huek gerratien apurtu izeben urberiketu ontzizea. Da magina bat urtien egon zan urberiketu ontzizea,
barik. Retablua lehen bai izan egurrezko retablua. Eta gerratien errein zebela. Da pulpitua be bai, egurrezkoa. Habe errein zebela. Korua, koruko egurra be danabe errein zeben. Kuartela onzan hor da. Behatzireun da berro eta malauen, reforma uzan hori. Da aurretik, ni ume txikizian itzela, zio ze akordatzen naiz, gorpuzti aurreko eguen nien egotezan, arrixan kontrako mesia. Arrixa, esateako, pedrizka, erderaz dana. Bai. Txingorra baino gogorra bai. Bai, batzuetan haunduzia eta beste batzuetan txikiztu eguga. Segun zera, baina horrek hartuek eta danak apurtu egitu horrek. Eta horren kontrakua, konjuro, esateak horri erderaz, konjuro. Eta horre hote, intxaur bazanan, elixo gatie bai honutzetxua, kanpuen intxaur bazan, da abadiek intxaur ostro bat hartzen zaban, da amendik erute zan baldaka hundi bat ur, da mesian ondo amaitutekuan, berinketu itezaban zerak abadiek uroi, gatza bota eta berinketu. Eta gero, handiko, arbolo ostroa zertu eta horre ozen danei jartutzen zeroi. Basarretxar bagotxeak ekarte ban botila bat eta urbeniketu hartzen zaban handik. Eta etxien egote zian, kurutze txikixak, onako bateko kurutzak, erremu egunian beriketutakuak. Izete zian zahatza. Zahatz, onako lodiera ingurukua, eta gero punti baino beratxua sartzen onan zera eta kurutzi egin da. Da gero erremuak egin jaztezan, da zahatz azala barrugak egin kanporatik zertu, lotu, da erremu egunien berinketu baginan. Da, gero ekarrit egote zinarek eta zerien arrezean kontrako mesako urakein, solodanetan sartzezan solo bakotxien kurutze bat eta urpixka bota. Hamaseigarren mendekoak dira San Ildefonso santutxuaren lehen berriak, eta Sandroman ermitaren azela esaten da. 20. mendera arte, baserritarrek eta ibiltariek bertan gelditzeko ohitura zuten, otoitz egin eta limosna uzteko. Santaedetako San Ildefonso handik ekartezan 3 santu onzei zen. Santaedetako jaixea zertute onzain. Da, gero, mesie pasautekoen zertu, atze eruetezan San Ildefonso. Oin San Ildefonso aginean da, orkua. Hor dao, zera portzelan asko eindako dao, San Ildefonso. Hor eiberko bata eruen egon zan, tailer bat portzelaniak lanak egite zituena, eta han eindakua da hori. Historiagileen arabera, Akondiako San Pedro da Eibarko ermitarik aipagarrienetakoa. Eibar sortu zuten Soraen eta Akondiako fradia bien elkargunean aurkitzen delako, izen bereko baserriaren ondoan. 1556an ageri da Kalahorrako gotzaitegiaren idatzietan. Aginagatik letanietan joaten ziren bertara. Gaur egun ere egiten da Akondiako konjuroa. Espainiako gerran, frente egon zen bertan 1926 eta 1937 urteetan. Ermitxa San Pedro ermitxa da. Baserrixa Akondia. Akondia baserrixa. Baina ermita da San Pedro. Lehen San Adrian zan. Baina gerra den buan, hemen frentia egon zan, da napurtu zan, da orduan San Pedro elkarri zan arratetikan. San Pedro egunian ez, urrengo jaian. Mesa eta ematen deunian da bar, danak, hausoko danak etortzen dira, ez da, eibartikane bai. Bai, jende politxa. Apaisa etortzen da, mesa ematen du, eta ni ateatzen dut gero, mesa bukatu eta gero lutx, amaikitakoa. Eta konjuruare egiten da,
Apaiza konjurua da babesa okitzeko gaitzak eta botatzeko. Bai, pixkatxoa babesteko eta... Bai, hori da, berinkazioa baserri da nahi, zelai da nahi, eta bai, zozer kaltiak eta ez deseneon, urte guztixean, da berinkazioa botatzen du apaizak, kanpora erten da, prozesio bezala, hori ere da. Eta zer... El conjuro de akondia, da hemen. Ado motua quaesumus domine, spiritales nequitia repelantur, et aerearum discedat malignitas tempestatum, praesta supplicibus tuis, ut et tranquilitatibus ujus optatae consolationis laetemur, et dono tuae pietatis semper utamur, per Dominum. Hausokoak esaten du, gure baserri aldeare bota ura, Rogatibape bai, berdin, hor konjuruakin rogatibape bai. Eurixa eskatzeko, ez? Bai. Bueno, segun, tokatu baldin bada uda ero sekute handixek eta hor dutxin rogatiba. Baina nik ez dut ezautu, hola, San Pedrotik aparte, etortzia prozesioain ero mesama rogatiba bat iteko, ez dut ezautu. Hau erramo egunien berengatzen da, eta ni jartzitxut hemen atian, kortako atian ebai, etxeko entradan ebai, eta gero hortuan ebai, zatixak. Altarian, zulo bat kuadraua da, eta da harri bat, harrixa kuadraua, forrauta da papelakin, eta barruan, papelen barruan, zoze da. Eta hori da, que está para celebrar las misas en esta ermita. Ez da, holako txe gauza da. Baimenduta dago. Bai, mesak emateko. Hor markauta da, zelan konpundu zen en el año 1880 y algo, baina gexo ez dakit. Eta gero, gerra denbuane, azkeneko gerra denbuane, dana jauzi zen, osea, arrezkio konpundu da teiatuak eta bar. Baina dana apurtu zen. Paeta gelitzu zian, paeta polo visto, porque teiatu ez. Eta paetien dabez hiru zulo, zelan ite zuen frentia kalamura. Soldauak, hemen egon txian soldauak, ez da izen txian, porque ni ez da gauza horiekin, baina hiru zulo dabez frentia ite zuela hor. Mila 862 da Mandiola baiarako Santa Kurutz ermitaren inguruko lehenengo aipamena. Oso egoera honean dago, eta auzoko baserritarrek hartzen dute haren kargu. Maiatzaren 3 osteko domekan, erromeria egiten zuten antzina, Uzartzako zelaietan Mandiolako eta Gorostako bizilagunek. Gaur egun ere, jai handiak izaten dira Santa Kurutzen. Mandiola balia hundixa da, porque Iturburu mandiola balia da. Gero dauz, zara honek amazabalei, gero Aretxulueta, Sosola, Amaina partia mandiola balia da, eta gero Izuraino, Izuko restauranteraino, Uzartzako lehengo restaurantia, da, kondiaraino da mandiola balia. Hori lehen zan pinari bat, pinarixa. Hori danena da, auzo, bai mandiola balia eta bai, zera, Gorosta balia be bai, bi auzo da zor. Ez da Gorosta balia eta mandiola balia, ermitxako zera. Ez mandiola balia, da Gorosta. Bai, da bixentzako, bixena. Baina hori momentuen, hor dauz, urtien aldatze gara, zer izaten da, mayordomo ero izaten zan balen, mayordomo ero, ez dakizlan esan. Eta hori momentuen, gauz, eitzen duen aldaketia 7 basarri. Baina izatez danena da, bai Gorosta eta bai mandiola balia. Santa Kurutz eguna da, maiatzan 3. Maiatzan 3, da zelebratzen da bertan, da gero, urrengo jai egunien bebai, septembrian o irailan 14. Mesia egoten da, bakari mesia. Baina Santa Kurutzen, por ejemplo, maiatzan 3an, eta gero, ezkeoin da jaixena da, itxen du, kriston jaixek itxen dira. Aurten ez, por el COVID haitxe, baina hostien igezara arte eta jai asko itxen da. 3 egunetan, 3 egun. Eta egoten dira, normalien, segun irulean 3, noiz tokatzen den, 3 mesa maiatzian, segido, azte betien,
Gero irailekua, setiembreko amalekua, 4 meza, oin. Lehena egote ziren 2, baina oin 4. Ba, eskoli eitzi zanien, undala 50 urte, eitzi ziren jaize behien eskolan. Eta gero osan utxuna bat, hor jaixena, eta oin eitzen dira eta nako iso. Egoten da gauza pila bat, eta niretzako osea, lehen ekartze gendu zen, igual kanpoko eskolarixek, o adrejasotzeliek, kanpoko kirolarisek. Baina gero hasi zen hemen undala urte batzuek, bertan auzokuek. Eta gero beste gauza badana oso urte asko neuna da sokadantzak eskakuek. Hori eitzen da domekan. Domekan, hilean 3 tokatzen da domekan, baina normalien, hilean 3 segun tokatzen da, baina domekan. Dadat nire akorduen beti etortzen dira kezka. Eta hango jendietaratzen dabe, igual da, komisiokuek, auzokuek, ero berdin da, ero eibarko jendiat, oso politxa izaten da. Eskuman da, 10 ginean iduri bat, baina ustiena Santa Cruz. Eta eskumatara daka, txiki bat, zera egoten, baina badaka urbedinkatua. Bai. Badaba, arle hundi bat badaban. Eta gero daka beste, tipo monolito bat ipinitza, eta hau idatzi zebat narbaitza, bertsolarixa, Juan Marik. Eta oso da, guretzako da bere ezizia. Zeren omenez, Hango, mandiola eta gorosta auzokui, omenaldixa, ero bere zera. Eta beste gauza bat ez dut esan gainera. Egon sasoi baten, urte batzuek, omendaldixe peitxe zela, porque horren inguruko jendiari, ilkanpaiek, hori urte askotan ez da juten. Bai. Frenti egon zen, mila, beratzireun da, oeta mazazpitxik, oeta emeretzitxetan, oin be ikusten da, Josuko Elixatik eskola aldera da, zemento pilia, eta oin ez da, zein beste budrinek, eta nezate zeben egon zala kainoia holan, bai, egon zan urte bixen, frentia, bai, nik entzun da, amengo zerai ama maritxa, bai, egon zala, baina, bai, Santagutzen bertan. Maala edo Gorostako Magdalena 1571 da, eta etxe bihurtuta dago gaur egun. Hango Magdalenaren irudia azitaingo elizan dago. Maala, Elixia. Elixia, Armitxia. Behinako txaspizia izango hori, eta? Behinako txaspizia. Horre oine... Baina jauzi izan. Oine txia, baina jauzi txeguena. Jauzi txeguena. Bai, begoen. Bai, teletero egol, baina... Claro. Haintxe, beran koadruan, enja dago txia. Arrate baiaran dago Mendigoiti baserriko San Martin ermita, izen bereko baserriaren ondoan. Gaur egun, baserriaren premietarako erabiltzen bada ere, bere sasoian 3 aldare izan zituen. San Martinena, San Antoniorena eta San Prudentziorena. 1556an aipatu zuen ermita hau Kalahorrako gotzaitegiak. Santua San Martin eguen daba. Egiko San Martin edo? Egiko San Martin de egia edo? San Martin. San Martin bat. Seko, azekaz. Gupai. A ber, hasi Zumendixa. Zumendixa bilak. Leseta. Mendigotxi, San Gero Martin. Argina, Inarre. Gero Arikitxak, Barrundi, Bari Jose, eta Arginaos, da Unzeta. Zelai, Unzeta. Unzeta behien da, gero. San Juan Gua, Aimendi. Barrenetxe. Eta Gaztelu. Eta Umaixo, arkua daka. Abe, garra izango da. Entradiak. Bai, ondo inda dau. Baina, gerratien, bombi gero jota, azpikaldeko paeta zati gote apurtu izten da, bloki zerrautu da, untxe, zuinek. Amar urte, 15. Bai, 15 gehiago, 20 be. Bueno, igual. Aixe, barriztadun bihar. Bai. Geratu zen, txintxilixia. Itxua bina da. Jauzi beharrian. Paeta, bloki zerrautu, eta gero, tegetu barriztatu. Da guin dago, perpetu, txuini, ez dago. Ayuntamentuko alkati eta abadiek eta horrek etorri, ametxe bezkaltze bela. Baina jai fiestaik ez.
San Rafael ermita Maltzagan antzinako mabalsaga zegoen. Tren geltokian jarri zenean, 20. mendearen hasieran, nortasun handiko auzoa jaio zen. Eskola, eliza, etxeak eta kantina zituena. San Rafael eliza 1927ko martxoaren 13an inauguratu zuten, auzoko trenbideko beharginentzat eta familientzat. Hangoa karro daude auzoaz, eta San Rafael eguna urriaren 24a dute elkartzeko egun seinalatutzat. Horixe baita auzo hartako zaindariaren jaieguna. Antza, nahite eragindakoa izan zen sute bategatik desagertu zen ermita. Jaiegunetan ematen zen meza. Maltzan ezautu neban, ermitzia, San Rafael ermitzia, komunioa baintzein nebani, 6 urtekin. Eta mesetara askotan joateginan Maltzara, porque ezetezan 11etan mesia Maltzan, eta joan ezkero azitxeinera goixo joan bila esan. Eta ordua gaitzikan. Bidia hobia azitxeinera bajatzeko, bestia esan, burdibidiak zian, da bide zigorrak, Maltzara joateko. Baina, distantzia igual txamar, Amendik Maltzara eta azitxeinera igual txamar. Zegoen, amendik plaintziera soia zela, eskubitara, pasatzen dozu delteko dago orain, errekia, da errekian aldamenian, ez da senyora joeteko eskilarak eta rampa bat zegoen, da aritzen azpikaldian. Errekian kontrara, kaminoan azpikaldian. Politxa, gaina zuri, urdina, pintxa, ondi ikusten nago. Urdina zer zeka? Da, azul. Baina zer zan urdina? Fatxadia, barroko zera, pintxoetua zegoen, zuri-zuritxa urdin. Bai, erixina, altaria. Zebera San Rafael ezekan, zeitxa bizirua edo, gauza, arraina. Nik uste dut ferrobiarixo egingo zebela, porque Maltzan bizizian ferrobiarixo pila bat. Pila bat bizizian, pila bat familia, iben etxia, ez dakin izen bat bibien deuko zituen, baina pila bat. Bertan ez da zinuan, aldamenian eguan etxe handi bat, gero aurrera joan da beste, errekia pasauta beste etxe bat, eta orduan ferrobiarixoa bizizian basarrixetan bai. Abadia Eibartikan joate zan normalian abadia, claro, hori Eibarkoa zan. Eta gero Felix Bergara, azitzen neuan, azitzengo zerrean elizan da. Maietzan bostian egin neban, da 12an itxen itxuan 6 urte. Bostekin hasi nintzen eskolara, katezismoa ikasi txakomuni bain. Tana erderaz ezen alatzen euskaraz eitzen. Geure artean eitxe genduanean euskaraz, da kanpoan gabizenean zozer, baina da elizan behar duen erderaz egin biazan. Da latinez, latin igualengo genduan guk komunioa, latinez. Autopistia izanean, eskoliak enduzko. Autopistiak hartu ban terreno dana, eskolian zeuan terrenoa. Eta gero guretzako Maltza urrin eitxe zen. Elizian uste dut alde batian neskak eta bestian mutilak, egote ginela. Bai, hori izan eruat esana. Elgoibarrera bidean, herri irteeran dago Jasokundeko amaren ermita, Azitain ermita, Untzu eta etxearen ondoan. Palazioko ama bezala aipatzen da 1556an, ohiko janzkeratik aldentzen den Ama Birjinaren irudia. 1970ean zahar berritu egin zuten eliza. Egurrean egindako Kristo gurutziltzatu bizargabe interesgarri bat du. 13 edo 14. mendekoa. Europan gutxi dauden modukoa. 3 baino ez baitira bizargabeak. Krakoviakoa, Segoviakoa eta Azitaingoa. Abuztuaren 15ean ospatzen da bertako jaia. Azitaingo Elixa ero ermintxa horrekin, harremana txiki-txatikan, gure gurasoak beti izan dira bertan parte hartzaileeko auzotar batzuk, alde guztietan, obrak izan dienean, katekista moduan ama, gure ingurua, gure jolasgunea ero, beti azitxain ingurua izan da. Altaria, mesia moteko maixa, eta gero pixkatxo bat holan usten da, Ama Birjinia, gero bautizorako askia, eta hori Jesusen kuadrua ondixea da, burua nire. San Juan, es Jesus, San Juan. Arek Ama Birjinia bere historizia da, kamino. Bueno, baina igual da. Da gero zera. Nik irakurritza hor liburuetan. San Anton. Horremoten da ben liburu txuet.
Handare, Sagrada Isuan gainean Amagerginia. Da gero, apur bat onutzatxu hau, San Anton. Da ere dakar luma bat. Eta Felizan parrokua. Arek eixitxuan zer guztiak. Nune iban beizte ginean, ez? Eta ja nausi xain da, etor izan abare. Azitxaingo elixiak, Andramariri Virginia moduan santua ere berez, San Anton, eneruan ospatzen dana ere, besugo San Monton, eta horrek ipoion ni beti entzun ditxuraz, eta beti egonda azitxainen, patroi horrekin, jai potentia, erromerixia, eneruan, baina bizperan ere. Zeian 16an, da gero 17 San Anton horretan, beti denik eitzen zan lehen jai oso gogorra. Gero, suposatzen dut gerratian bertan bera gelditu zala, baina gu berreskuratu gendun hori, Felix Bergararen ekimenez esker. Gu izan ginen generazio gazte bat, porque hasierakoak lehenengo antolatzaileak Azitxaingoko Jose Txosana, Txopenekuak, Loixola Bazarrikuak, gure aitza da ama eta hor auzotarrak arek mantentzen zeben iraileko jai batzorde hori, agostuan jente asko auzuan egozenak kanpotar euren herrixetara da joaten ziren, gehienak peninsulako etorkina ziren, Kastellanuak, Gallekuak, joaten ziren euren herrixetara, eta, auzotar zianez, gero, erabaki izan, antola izan, irailan eskintzi eureri be, Azitxaingo jaixak. Eta oso potentiak izaten zian. Txopenekua, Dolores, da bestia... Zerora, zelo zatzazu, hori izan. Da bestia zelan zan, matar. Sole. Sole. Zerora Elixiako garbiketak eta olako lagundu, kandelak, ipinitza horrek. Eibartik Elgetarako bide zaharraren ondoan dago Salvatore, eta areta basarrikoena da. Lehenengo aipamena 1802koa da. Abuztuaren 6an ospatzen da Salvatore eguna. San Salvador, gu beti ezagutu du umetatikan. Gu zereti Soraluzetikan, erromerixi otezan hemen Salvador egunian. Baina Salvador egunian zela gentiela nahi txezabeen, domekan zelebratzezan beti. Domekan erromerixi otezan. Bueno, 15 urtekin hasi ginen gu hona etortzen. 15 urtekin. Da gero, atzera plazentziara. Oso mesa politxe otezan, horra ze atzeran dana beteta. Hau karmelitetrana da. Karmelitak ezertu zeben hau. Baina, oin uste dut aretan adala. Salvador egunian, bertako hemen kinerra bailekoak, mendikuak, elgetakoak etortzezien repetizioan. Hemen egotezan mostradora ipinitza, antxinako moruan zaragisa, ardogua zerbitzeko, da gero jate memote zeben. Osea, celebrazioa urtien oso ona izetezan, amiente ona gainera. Soño joliak, egotezian, bergeretxe, zerakin soño txikisekin, Eugenio, gero Baskaran, gero bersolarisak, aizkol jokuak, dantzapremisuetan jentean usisak egitezaben, baina ikusgarri, premisuak eta baina onak egotezian, orduko zarzoirako, Pentsezun oizkoan nabilen esaten, Zaragisa jasotze zeben irisekin da. Zela zanari, zuk ikusitza. Bai. Kuadro bat dago, San Salvador. Hau oso ondo jantzitxe otezan.